Eusko ikaskuntza, jakitez. Euskal Herria irratian kultur arloa. Kulturgintzaren zabalkundea, Eusko ikaskuntzarekin batera. Honako honetan gaia Agusti Xao Aitor Euskaldunon aita lehenaren sortzaile. Solaskide Ana Toledo Euskaltzaina, Eusko ikaskuntzako kide, Deustoko Unibertsitateko irakasle Donostian. Personalidade guztiz erakargarria eta interesgarria da Agusti Xao, gutxi bezala. Izan ere, duela 100 urte, oraintxe beteko dira, Siberuan sortua, atarratzen, Euskal kazetaritzaren aitzindari dela, esan diteke, Ariel, berri paperaren egile izan baitzen, abertzaleen prekursore ere, gnostikoa edo argin beltza omen zen antiklerikala, Karlistekin ibilitakoa, baina Baionan errepublika zale. Eta besteak beste, Aitor, patriarkaren figura honen sortzaile edo asmatzaile. Alde hau hartu nahi dugu, bere garrantziagatik eta bera izanik sortzaile zenbateko indarra ematen asmatu zuen personaje edo patriarka horri. Ana Toledo andereak eure solaskide bat lan bat idatzia dut argitara emana, Aitor Euskaldunen identitatearen eratzailea. Oienart aldizkarian argitara emandako alegia Eusko ikaskuntzaren hizkuntza eta literatura aldizkariaren 25. zenbakian. Hortaz, Ana Toledorekin solasean hasteko, hor gogoratu eta azpimarratu nahi dugu, Agusti Xaoren kume literarioa dela Aitor, Ana Toledo. Xaok 1895 frantsesez argitaratu zuen Aitor leyenda kantabra. Kontutan hartu behar da, Xao dugula pertsonaia oso erromantikoa. Erromantizismoa garaian gaude, bete-betean gaude. Kontan hartu behar da, 18. mendearen bukaerarako Herderrek Alemanian zantzuela, herri bakoitzak bere izaera berezia duela, eta orduan nazio identitateak eta baztertuak gelditu diren herriak eta hizkuntzak bigarren aukera bat dute. Eta testuinguru honetan sortzen du Aitor pertsonaia, Euskaldunen aitalena Xaok. Ezaugarri jakin batzuk ematen dizkio edo zenbateraino definitzen duen personaje hori, gerora beste autore batzuk hartu eta oihartzu zabalago eman ziotelako, baina Xaok zenbateraino definitu zuen Aitor? Aitorrek azken batez Euskaldunen identitatea eratzea bilatzen du. Bueno, kontu egin behar da, Euskal Herria gainbera batean sartuak direla, ezta? Etxeparek esan zuen jalgia di euskera kalera, plazara, dantzara eta bar, baina gero pixka bat gauza galzorian hasten dira. Kontan hartu behar da, Humboldtek 1801 euskerari mende bateko iraupena besterik ez ziola eman. Eta testuinguru honetan sortzen du aitalen hori. Orduan, Euskaldunak besteak beste herrialde batzuk ez bezalakoak dira, ezta? Aitor berezi ez doa zeltarrengandik eta gainerako atzerritar guztiengandik. Eta ezaugarri berezi batzuk ditu hoiengandik bereizten dutenak. Aitor eta bere herria dira herri askatasun zaleak, bakezaleak, ezin baditzaileak, zintzoak, jainko bakar batengan sinisten dutenak, eta aldiz, zeltarrak ez dute horrelako ezaugarririk. Orduan,
Euskaldunen identitatea eratzea du jomuga Aitorrek, eta hori egiten du gainerako herrietatik, herritarrengandik bereziz, atzerritarrak direnetatik bereziz. Euskaldunak ezaugarri bereziak ditu, hoiek ez dauzkatena bezalakoa. Izaera, izena bera ere, eta zu euskaltzain, ezaren ezkero, ez da ite horri biratuko zenion, aitor, hitza bera aitortze, konfesio moduan, eta tradizio luzagoko hitza da noski, konfesio horrekin edo aitortza horrekin zerikusteko hori badu edo zagatik aitor? Aitonen semerekin jarri dute harremanetan, ez da aitor hori. Nik irakurri dudanaren arabera. Beraz, azken batez, ez dakite zein izan zen arrazoia eta iturria, baina izen hori eman zion, Euskaldunen aitalenari, alegia Euskal Herria sortu zuenari. Agusti Xaok egindako idazki horretan, ez dakit nik zenbaterainoko garapena duen, nundik etorri jaute den, jatorriari buruzko referentzirik baduen, edo halakorik? Berez, leyenda liburuzka bat da, eta batipat esango nuke Aitorren leyenda, naiz eta Aitorren leyenda izan, berez, euskararen apologia badala, ezta? Lan filologikoa. Azken batez, euskal hitzen etimoak hartzen ditu abia puntu, eta etimoiek abia puntu hartuta, euskalduna zein zaharra den, nundi nora ibili den munduan zehar, eta azaltzen du. Gero askotan pentsatu izan dut, esaten dugunean, euskara Aitorren hizkuntza zinez, zerbait azpimarratzen baldin badu Xaok, hori da. Aitor da euskararen sortzailea. Eta bere arrakasta, ez nundik, oain aditu nahiko genuke ez, beste autorek eta oihartzun hartu, eta beste zaztapen batzuk erantzi zizkioten eta, baina behar bada, hasiratik ez, personajeak duen indarra da, hor balio izan duena, irauteko edo bere zabalkundea izateko zeiru itzen zezuzune? 1855 sortu zuen Aitor Xaok, eta 1879an ezagutu genuen, hegoaldean behintzat frantsesek ez zekiten haiek, ezta? Arturo Campionek itzuli zuen gaztelaniara, eta argitara eman revista Euskaran 1878, 1879 urte horien artean. Gero, Vicente Aranak ere idatzi zuen Aitor izeneko beste leyenda bat, baita beste leyenda batean ere erabili zuen La ninfa del Zadorran, baina osperik handiena eman ziona zalantzarik gabe Navarro Villoslada izan zen. Navarro Villoslada, Amaia o los vascos en el siglo VIII, sortzen du pertsonaia bat, Amagoia izenekoa, eta Amagoia izeneko pertsonaia honek hilbete gau batean Aitorren etorrera kontatzen du. Aitorren etorrera Euskal Herrira. Aitorrek utzi zuen Ararat mendia, uholdeak eta gero, uholdearen amaitu ostean, eta bidaiari bihurtu zen, eta Kaukasopean gelditu zen. Kaukasopean liskarrak zituen zeltekin, edo hobeto esan da, zeltek Aitorrekin liskarra zituzten, hauen abereak eta nahi zituztelako, eta orduan berriro bidaiari bihurtzen da, eta Euskal Herria etortzen da, eta hemen esaten die semei, hemen txek geldituko gabiz izaten, hemen egongo da Aitorren hobia.
Aitor bere aidekin etorri zen, eta aideak gero egorantz egingo dute. Beraz, Aitor bereziz doa gainerakoekiko, lehenbizi zelterrekiko, eta gero airekiko ere, aidek lur aberatsagoen gutizia zuten, eta orduan, Aitorrek izango die semei, ez izan aberastasunen gutiziarik, bakia hori baino garrantzizkoa da, geldi gaitezen bertan, hemen egon da Aitorren hobia, eta eriotzak orduan, 7 zati egin zituen, eta zati bakoitzarekin seme bat gelditu zen. Orduan, Navarro... Amagoiak kontatzen duena hilbete gau batean. Esan edut hortaz, Navarro Villorradaren Laberri novela horren bitartez eta zabaldu zen, eta kuriosidade bat, Aitorren hizkuntz zarra eta hori guztia, biraurik gabekoa zena hori nork jarria da, Navarro Villorradak edo eta Xauk edo nork? Kontaketa horietan, justu birauaren gaia ez da azaltzen, hori bai, jainko bakar bat tengan sinisten dutena, bai, zeren eta atzerritarrak tailu ustelak, idoloak adoratzen dituzte, eta euskaldunak jangoiko bakar bat. Bai. Eta menditarra, eta baketsu, eta Kaukasokoa betiren Navarro Villorradararen aportazioa da. Bai. Zeren eta Navarro Villorradaren Amagoiak bidaia bat kontatzen du. Araratetik hasi eta Euskal Herrira iritsi arteko bidaia hori. Xaoren Aitorren ez dago bidaia bat kronologikoki eratua. Xaok filologia hartzen du abia puntu eta orduan, Egipton egona da, eta hainbat lekutan, baina ez dago kronologikoki eratutako bidaia bat Xaok euskal hitzen etimo hartzen du abia puntuta, horrekin antolatzen du bere kontaketa. Ana Toledorekin ari gara hizketan hemen kultur arloan, Aitor Agustin Xaoren kume literarioaz. Aitorren ezaugarriak euskal jendeak erreferentzia edo eredu gisa hartu zituen egin batean, nortasun kolektiboa irudikatzeko moduan. Ana Toledo. Bai, une horretan identitate arazo bat dagoela esango nuke. Pizkundea errenazimentua arduratu zen identitatez, eta bar, baina gero urrena mugimendu romantikoa izango da horri helduko diona. Eta kontua da euskalduna munduan lekutzea. Eta horretan ari dira. Xao iparraldekoa da, eta iparraldean ere, 1853 Iribarrenek ikusten zuen euskeraren atzerakada, eta oro har Euskal Herrian gauzak ez zeudela ondo eta bultzatu beharra zegoela. Eta egoera baldin bagatoz, kontu egin behar da 1876an, datorrela azken galera forala. Orduan, garaiko inteligentzia oso arduratuta dago gai horrekin, fueristen garaia da, Arturo Campion, Vicente Aranak, eta nolabait, hauek, naiz eta denboran atzera egiten duten, eta berrera ikitzen duten lehiendazko lehenaldi bat. Azken batez, beren orainalditik berrera ikitzen dute lehenaldi hori, eta beren orainaldiko kezketatik, eta foruen galerak Euskal Herriaren desagerpena ekardez dezaketa une horretan atzera egin aditzera emateko nor gara. Oraindik beste pare bat gauza galdetu nahi dizutana, batetik zenbaitek gutxietsi edo gehiago mespretxatu egin du mito asmatu, asmazio, eta gainera berantiarra delako Aitorren kontu, eta baita beste zenbait ere ez, baina bereziki hau.
kolkotik idazle batek asmatu izanak kentze ote dio, balioa, personajeari edo eta bere balio simbolikori. Herrialde guztiak edo ia herrialde guztiak sortu dituzte aita lehenak. Azken batez herrialde guztien kezka izan da nundi gatoz, nor gara zera egiteko. Beraz, alderdi horretatik, Euskaldunok gauza bera egin dugu. Egia da, Garibaik sortu zuela 16. mendean Tubal, baina Tubal da Iberiaren sortzailea eta horren barnean Euskal Herriaren sortzailea. Tubal 16. mendeko historiaren barruan sortutako izakia zen. Eta orain 19. mendean fikzioaren erresuman sortutako izakia datorkigu Aitorrengandik. Baina azken batez beste herrialdeak ere gauza bera egin dute lehenago edo beranduxago, ezta? Nor gara izan da ardura nagusia eta ahalik eta aintzinaterik loriosoena euki eta ospetsuena euki gainerako herrialdeen aurrean aurkezteko, eta hori egin dute errenazimentuan eta baita ere orain erromantizismoan. Beraz, alderdi horretatik azpimarratuko nukeena da, Euskaldunak ere garaian besteak egiten zutena egin duela. Tubal esan duzu, eta zuzen Tubal eta Aitor baten gandik bestaren gana, ze ote dagoen, antzeko, zer desberdin, hor sartuta zabiltza buru belarriana, azken bolada bai. Azken batez, eta 16. mendera joaten baldin bagera, odol garbikoa izatea oso garrantzizkoa zen, eta odol garbikoa izateko herri batek jatorri ezaguna behar zuen. Beraz, horregatik zen garrantzizkoa antzinatea ezagutzea eta nondik datorren aditzera ematea. Gau, 16. mendetik 19. Historiak ere bere bidea egin du. Eta 19. mendean, historiak zentzu zientifikoagoa du, barkatu. Errenazimentu garaiko historia sorkuntza gehiago da historia baino. Etzaio, ez da zerbait zientifikoa. Eta ez daukate ez da tramankulurik zientzia egiteko ere. Ordua, baina 19. mendean, metodoak, zurrunagoak, zehatzagoak izan behar dute, eta aitaleen bat jada ezin zor zitekeen historiaren barrutian, eta leku egokiagoa zuen leyenda. Eskertzen dizugu, hau gai zuzen aurrerapen moduan hartzen dugu, abenduan egin behar dituzu ez, Euskaltzaindiako ekestan, jardunaldiak xauri buruz? Bai, hala da, Baionan egitekotan gara, abenduaren 16an zehazki. Aitor aita lehenaren sortzaile izateaz gainera Agusti Xaok beste alderdi interesgarria unitz baditu. Horietako batzuk aztertuko dira helduden larun bat honetan urriaren 8an Baionako museoan da Eusko Ikaskuntzak antolaturik eginen den jardunaldian. Idazleen elkarteak antolatu ditu beste hitzaldi batzuk ere eta hemendik gutxira abenduan etorriko da Euskaltzaindiak antolaturiko beste zenbait saio. Hor ezautzera eman behar du Ana Toledok Aitor eta Tubal bi figuren arteko ikerketa eta azterketa. Ta entzun dioguna, eskaini diguna, esan dezakegu horren aurrerapen bat izan dela. Beaz hori ere eskertzen diogu Ana Toledo andereari. Hemen Euskal Herria irratian kultur arloan ibili gara.
Eusko ikaskuntzarekin batera kulturaren zabalkundea eginez uinetan. Eusko ikaskuntza, jakitez.